Espano egin bai, eta aurten egin bai. Eta gainera, laguntzen beti prest. Oso, eskerrik asko eta zoriona. Eskerrik asko? Hola, jarte, hau pila, etorri zarete, aurten. Txinak. Rukia txiki-txindik anzendolako eskola kirola bezala azten da, eta mendik horren ikustrautako bat, eta irabazten dutiere, gara. Oso, irabazten laguna, ikasatzea, eta gero joa. Eta gero irugarreko denbora, eta horiak egina gustatzen zaiguna. Zer esaten du? Bai, irugarreko denbora, gero arekiokin juntatzen geha, eta gero merita bat iten deu, eta une guztientzako merienda preparatu dugu, espektatula ukatzen da beharko. Gaur ere bai, Aurko ditugu bokadilloa, daukagu zumua, daukagu napolitana batzuk, lanetik handau.